Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur maiatzak 9 osteguna bi elkarrizketa izango ditugu. Gaurkoan, gure ohiko kolaboratzaileak diren Javier Mangado eta Iñigo Larramendi izango ditugu. Alde batetik, Iñigo Larramendik maiatzeko agenda aurkeztuko digu eta beste alde batetik Javier Mangado aurreko saioetan berarekin irati tranbiaren inguruan aritu ginen gaiarekin jarraituko dugu. Baina horrekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1976an Ulrike Meinhof hilik agertu zen Alemanian Rafakeko kide ezaguna. Urte batzuk geroago, 1982an, Jarrairen 5. Kongresua bortizki eragotzi zuen Espainiako poliziak, agindu judizialik gabe. Egun berean, baina 2001 urtean, EHEko kide batek bere aurkako epaiketa eten zuen hizkuntza eskubideak ez zirela bermatzen salatuz. Eta bukatzeko, 2020 urtean, Donostiako eraustegi ondoko Arkaitz herrikako ehunka arrain hilda agertu ziren. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Ostiralean alde batetik, Oien Artez poesia musikatua egongo da Karrikiri elkartean. Oien Artez Aiande Oien Arten poesia musikatua eta kantatua antolatu du Karrikirik. Bibi bikotea Pantxiz Bidart eta Monsieru Godourekin, arratsaldeko 7:00 Karrikirin. Beste alde batetik, Euskararen udaberriaren baitan, bertso afaria antolatu dute Bilkulpe elkartean iluntzeko 9:00. Amets Arzaiuz, Saioa Alkaiza eta Sustrai Kolina bertsolariek parte hartuko dute. Izena aldez aurretik eman behar da 012 deituz. Ostiralean baita ere, Sanduzelaiko Zibiboxean 7:30 9:00 gutxira arte, piztuta Euskal Kultur Begirada 24aren baitan deiadarren kontzertua egongo da. Larunbatean alde batetik Iturramako Zibiboxean 11:00 ordu batak arte, ispilu apainduak sormen lantegiak familiartean. Jarduera plastikoa familiartean. Arte plastikoetako hainbat baliabide landuko ditugu irudimena akuiatzeko eta gure alderik sortzaileena indartzeko. 6 eta 11 urte bitarteko aurrentzat izango da. Heldu batek lagunduta joan beharko dira. Beste alde batetik, Juslarrotxako Zibiboxean 11:00 ordu batak arte joko txukun lantegi jolasa egongo da. Utxun txalaparta taldearen eskutik. Modu ludiko batean, txalapartaren oinarrizko arauetara gerturatzen saiatuko gara lantegi honetan. Ohiko kolpeak eta aur eguneko txalapartaren inguruko hainbat ezagutza. 5 eta 10 urte bitartekoentzat. Gainera, Sanduzelaiko Zibiboxean, arratsaldeko 6:00 arte, piztuta Euskal Kultur Begirada 24aren baitan, munduari itzulia 80 egunetan izeneko objektu eta txontxongilo antzerkia egongo da. Paseparto urtek milaka lan izan ditu bere bizitzan zehar. Zaldizkoa, trapezista, zirku batean suhitzaile, inurri domatzaile, gaur egun garbitzaile lanetan dabil, baina edozein aukera aprobetxatzen du bere bidaietako pasadizoak kontatzeko. Phileas Foggekin batera 80 egunetan munduari itzulia emandako ura barne. Igandean, alde batetik, Julia Fernandez Zabaletaren pastorala egongo da San Francisco Eskola Publikoan. Julia Fernandez Zabaleta pastorala sortu du Zaldiko Maldikok eta 2 egunetan taularatuko dute San Francisco Eskolan. Pasaden maiatzaren 4ean arratsaldeko 5:00 eta maiatzaren 12ean goizeko 11:00. Beste alde batetik, Sanduzelaiko Zibiboxean, goizeko 12:00 ordu batak eta erdi arte, piztuta Euskal Kultur Begirada 24aren baitan Euskal mitologiako pertsonaiak izeneko antzerki espresioko tailerra antolatu dute. Jolasaren eta gorputz adierazpenaren bidez, euskal mitologiako hainbat pertsonaia eta haien gainerako
elezaharrak ezagutuko ditugu. Haietan eraldatuko gara eta imaginatuko dugu nola ibiliko edo mintzatuko ote ziren. Halaber, antzerki jolasen bidez, haien istorioak antzeztu eta berriak ere asmatuko ditugu. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Gamesak plantillaren doikuntza gehiago iragarri ditu errentagarritasuna berreskuratzeko 2026an. Turbina akastunekin izandako arazoek eraginiko galerak 800 milioikoak dira. Sarriguren eta Arazuriko zentroetako 1800 lanpostuak babestu nahi ditu foru gobernuak. Argazki nagusian, Sanferminetako kartel irabazlea dugu. Gaiteroek jaia ospatzeko deia egin dute. Angel Blancoren hitzetan, jendearengana iristeko berea sentitzen duen kartel bat pentsatu behar da. Horikoloreko berrian, Osasunak espainolarekin jokatuko du igoera. Erdian dauden hiru berrietan, alde batetik, UPNek ez du lekurik aurkitzen Europako hauteskundeetarako. Beste alde batetik, langabeziaren erreformak soldata eta prestazioa jasotzea ahalbidetuko du. Jarraian, 200 artista nafarrek Israel Eurovisionetik botatzea eskatu dute. Beheko berrietan, batetik, eroski taldeak 170 gehiago irabazi du 2023an, eta 100 milioi baino gehiago irabazi ditu. Bestetik, 32 urteko kartzela zigorra alaba bati eta 2 alaba ordeiri sexu abusu egiteagatik herriberan. Gainera, UNED 4.086 ikasleetara iritsi da ikasturte honetan, 154 titulazioren artean. Bukatzeko, Hannah Ludwinek irabazi du Nafarroako emakumezkoen klasikoa. Diario de Navarraren titular nagusian, industriak fiskalitate hobea eta HT bizkortzea eskatu dio foru gobernuari. Enpresa erakundeek bat egin dute sektoreari bultzada bat eskatzeko. Argazki nagusian, Angel Blanco Eskozabal bere obrarekin posatzen du. Hau irudikatzen duen lekuan. Titularrean, gaiteroek San Fermin iragartzen dute. Erdiko berrietan, alde batetik, elako gaixoak politikariei esandako hitzak ditugu. Ekintzak hitzak baino gehiago eskertuko ditugu. Beste alde batetik, Sumarrek zizma zabaldu du gobernuan Israeli genozidioagatik kritika eginez. Jarraian, sexuen araberako desoreka indargabetzea hori da LH-ren helburua Nafarroan. Goiko berrietan, batetik, osasuna igoerara hurbildu da. Bestetik, pasio gorritxoa eskola adinean. Azkenik, garaipen alemaniarra Nafarroako klasikoan. Gara egunkariaren titular nagusian, Donna Nebelen hitzetan, Israelek konpromiso sakona du Palestinako herriaren suntxiketarekin. Donna Nebel judu jatorriko ekintzaile estatubatuar veteranoak uste du Israelgo erregimenak holokaustearen memoria gehiegi erabiltzen duela oraingo genozidioa justifikatzeko. Argazki nagusian, Ester Arrojeria daukagu bere bufanda urdinarekin. Titularrean, Esterren hitzak ditugu. 4 asteetan 2 titulu ditugu jokoan, eta erronka honetarako prest gaude. Goiko berrian, Rafahren ihesaldi masiboa eta ez segurua Israelen mehatxuaren aurrean. Erdiko berrietan, alde batetik, Katalunian PSC, ERC, Junts, Comuns eta KUP alderdiek Vox eta Aliantza baztertzea hitzartu dute. Beste alde batetik, Jon Sarasuaren iritzia daukagu, 8koa mailabetik. Eskuineko berrian, Iriondoren analisia dugu. Erkoreka eta bere loi makina izenburuarekin. Bukatzeko artefektua atalean, 1982an poliziaren erasoa Jarrairen Kongresuari kontu jakina da Euskal Gazteriaren aurkako erasoak ez direla atzo goizekoak. Eta horren adibide da 1982an Bilboko ikastetxe batean jasotakoa. Polizia espainolak Jarrairen Kongresua zapuztu eta hainbat lagun atxilotu zituen. Berriaren titular nagusian, Gasteiz antzokia lehenbaien irekitzeko mobilizazioak hasiko ditu haren taldeko plataformak.
Dozenaka euskaltzalek antzokiren aldeko talde bat sortu dute, eta udaleko taldeekin elkartuko da aurki. Deitoratu dutenez, irekiera atzeratuta euskaraz egitekoak ziren ikuskizun batzuk amets galduen tiraderan gelditu dira. Argazkian, Gasteizko antzokiaren aldeko plataformak lehenengo agerraldia egin zuen atzo, Ruiz de Bergara jauregiko atarian. Beheko argazkian Inigo Astiz daukagu. Titularrean, ipuinen bi ertzak. Bi korapilok harrapatu dute Inigo Astiz monogramoak narrazio liburuan, umoreak eta errealitatearen eta literaturaren arteko harremanak. Honen ezkerreko berrietan alde batetik, Gaza esperoan duen biharamuna. Israelen erasoaldiaren amaiera ez da gertu ikusten, baina zenbait aditu hasi dira etorkizuna aztertzen. Beste alde batetik, PSC blokeen logikan harrapatuta. Jarraian, aterabide politikoa eta elkarrizketa eta amaitzeko. Azkenik, Erkorekak berretsi egin du Ertzaintzak Tolosan zauritu zuen adingabeari buruzko susmoak. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, sadarren jokatuko du Osasunak lehen mailara igotzeko finala. Alamak taldea kanporatu ostean, igandean Espaiolen aurka jokatuko du emakumezkoen futbol ligaren maila gorenera igotzeko finala. Eskuineko berrietan, alde batetik, gaitariak 2024ko San Ferminetarako kartel iragarlea. Angel Blanco da kartelaren egilea eta bigarrenez irabazi du saria, 2009an ere jaiak iragarri zituen. 635 kartelen artean 10 aurratu ditu epaimahaiak eta 10.018 boto jaso dira irabazlea erabakitzeko. Beste alde batetik, anestesia taldeko Mikel Kazalisen hitzetan, nire burua duela 20 urte bezain indartsu ikusten dut. Azken heriotza biraren eskutik anestesia taldeak kontzertua emanen du larunbatean Atarrabiako Totem aretoan. Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan gure ohiko kolaboratzailea den Inigo Larramendirekin gaude, Navarraldetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, arratsaldeon, ongi, ja gero eta beroago eguraldia. Bai. Ongi. Bueno, guztia ikusten dugu behintzat, eskertzen da guztia probat guztia. Bai, gutxienez. Eta, bueno, 3 ekitaldi prestatu dituzu, ez da? Bai. Bihar, beste bat hurrengo astean. Hori da, eta gero 23an azkena. Bai, esan dekaba, bueno, maiatza pasatzeko, maiatzeko agenda uste gehienak edo denak aurreko hilabetetan aipatu egin ditugula, baina, bueno, modu orokorragoan eta nik uste gauza batzuk oraindik zehaztu gabe zirela, edolako zerbait. Orduan ja dena zehaztuta dagoela, maiatzako agenda birpasatu eta agenda jakin desan. Kaselitatez, 3 gauza horiek ez daude oraingo Nafarroan barrean, baina, bueno, baten batera gutxienez, pare bat gutxienez gertu daude, eta nahi duenak agian hurbildu daiteke, eta dena den, gutxienez jakiteko, zer mugitzen den Euskal Herri osoan, ez da. Orduan hori, kronologikoki, nolat esateko, lehenengoa izango da, bihar bertan, ostegunean garaitze egiten, ostiralean, bihar maiatzak 10, hori da, Navarralde eta Arabako Martin Txipi elkarteen arteko elkarlana, nolat esateko. Eta zer da, zer egingo da? Hori kokatuta dago, hori Araban da, Arabako mendialdean esaten non zaio. Araba dago, baina batez ere Lizarra aldetik eta nahiko gertu esate batarako. Orduan, Iruñetik apur bat urrunago dago egian, baina esate batarako Lizarra ingurutik nahiko gertu. Hori izango da hitzaldi bat, ziklo hor egiten ari den ziklo baten barruan dago, uste eta horreko baten komentatu genuela, eta hitzaldi bat izango da Markinez herrian, orain Google Mapsekin den hartutu daiteke, baina dago hori, Trebiño, Izki, Antoñana, inguru horretatik gertu, Markinez herrian, ez dago galtzirik, ze uste badago, Eliza dago,
eta badago etxe bat, non taberna dagoen, eta da, nolate esateko, gizarte etxea, alako zerbait esateko, herriko gauza guztiak nolate esateko, egiten dien gauzak, ez da? Plaza nagusian, ez dago galtzerik, taberna dago, hortik gertu. Hor izango da esan bezala atxaldi bat, bihar ostirala, maiatzak 10, arratsaldeko 5:30, apur bat goiz, baina, lehenago amaitzeko. Hitzaldiak emango du Jose Antonio González de Salazar, gizon hau da, orain apaisa da, berez, eta hainbat urtez izan zen apaisa Bernedo herrian, Araban dago, baina mendialdean, La Población, Marañón, inguru hortatik oso gertu, eta gero, orain dago Zuia, Bizkaitik gertuago nolait esateko. Baina, hainbat urtez ibili zen Bernedo inguru hortan, eta kontua da, gizon hau, Jose Antonio, ibili zela aita barendaren eskutik, eta barendaranek aspaldia bultzatu zuen atlas etnografiko izeneko ikerketa potolo handi bat. Nolait esateko, Euskal Herri osoan galtzear ziren, eta zer esanik ez gaur ginen aia galduta, galtzear ziren, hainbat ohiturak, bizitzeko moduak, ogibideak, kontakizunak, hitz egiteko alegia. Nolait esateko, Euskal Herriaren etnografiaren bilduma erraldoi bat, nolait esateko. Hori oraindik ez dago erabat argitaratu izan dute urteetan gaika nolait esateko, nekazagitzarekin, eriotzarekin lotutako erritoak, eta atalez atal nolait esateko. Baina egin izan dira baita tokian tokiko inkesta osoak, baina ez Euskal Herri osoak, baizik eta herri zehaz batekoak, Agunengoa, edo Bernedo, edo Bermillo, edo denalakoa. Eta uste dut ez diotela osorik argitaratu, baina berak egin zuela hori Bernedo eta Arabako mendialde Izki, hori bere eskualde horren jatorrizko izena Izki zen, orain da parke natural bat, Izkiko parke naturala, dauka eremu murriagoa, nuretzagoa, nolait esateko, baina bere garaian izendapen hori zen zabalagoa, eta hori da pixkat guk jotzen dugun eskualdea. Orduan berak egin zuen eskualde horren inkesta etnografikoa, bere garaian aita barendaren eskutik, hortik hasita bertako historiari buruz, eta oso beste lan eremu nagusia honena da toponimia, nik esango nuke Araban dela, Arabako toponimia landu dutenen arteko, 2 edo 3 laguneko onenen arteko bat. Da, topeko tipo bat, toponimia biltzen. 8 tomo edo argitaratu ditu Arabako toponimia biltzen, alegia. Ja badauka 80 urte inguru edo, baina, oraindik mamitzu gabil, eta burua batez ere arekin bildu nintzen prestatzeko, eta prestatu gabe, komentatu zidan arekin hitzaldia egin dena da zeukan. Egon nintzen arekin ordu bete batez edo, eta hau esan didazun arekin, han botata badaukagu hitzaldia, ezta? Eta gaia izango da, goratu behar dugu, zikloaren izenburua dela, mugak eta oroimen lekuak Izki Ega Garaia eskualdean. Horre jatorria da, hor badagola eskualde natural bat, Kantabria edo Toloño eta gero Kodez mendilerroak eta Gaiztezko mendien artean, hori da Ega ibaiaren sorburua, hori naturalki edo geografikoki eskualde bat da, argi eta garbi, baina politikoki eta administrabikoki hor badira gehien bat Arabaren barruan dago, maila dago eremu bat Nafarroaren barruan, Cabredo, Genevilla, Marañón, eta beste baten bat, eta bi herri ere, Jauri eta Ebekuri Gaztela Leonen barruan daude. Ze horri Trebiñoko, konderriko parte dira, eta esan dauka, hor kontua da pizkat hori, nahi gainean jarri eta bar, ezta. Orduan, kontua da, hori da gaur dagoen antolakuntza administratiboa, eta udalak, eta bar, baina hori da, tamalez, jende gehien aia ezagutzen duena da hori, txikitatik sartzen dugute buruan, hau da dagoela, mapa, buruan sartu behar duzen mapa hori da, baina horren azpian bazegoen, eta aztarna batzuk geratzen dira oraindik, jatorrizko antolakuntza bateena. Horre bazien batzarra, komunal batzuk, Izki faseria batzen, alegia, guk, Euskaldunok bageneukan antolatzeko berezko usadezko modu bat,
tamalez nahiko ahaztuta dagona, ez era batilik, baina nahiko apalduta, nolet esateko. Baina tamalez tristena da hori, jende gehienak gutxi ezagutzen dut, eta jende gazteak, are gutxiago. Orduan, bera da honetan momentu eta oraindik bizirik dago eta burua handi dauka, da ditu bat, jakintzu bat, eta aprobetxatu behar dugu bere jakintasun guzti hori basalarazteko eta kaleratzeko, eta, ez dakit zer hortuko dugun horrekin, baina gutxienez, haren agotik, bimen hori entzutea eta jakitea. Alegia, Euskaldunok neukala jatorrizko antolatzeko modu bat, eta, berak azalduko digu zehazki eskualde hortan, izki garai eskualde hortan, baina, hori moldatu daiteke Euskal Herri osoan. Hori izango da, lehenengoa, datorren ostiralean, amaitzeko hori Markinez herrian, bihar ostirala, maiatzak 10, arratsaldeko 5:30. Hori da lehenengo hitzordua. Eta bigarrena da? Bigarrena da, hori da berez mugarri nagusia, hilabete honetakoa, da Astigarraga, Gipuzkoan dago, Donosti ondoan, baina, Nafarroatik nahiko gertu, neurri baten. Ordu bat edo? Iruñetik ordu bat inguru hori da, eta iparralderago gertuago oraindik, hori egin dugu Astigarragan, esan bezala, Donosti ondoan, honen ezagun litzateke Donostian egitea, baina, Donostien zailagoa da. Orduan, Astigarragako udalak oso jarrera ona eta laguntzeko prestua erakutsi dugu, hori eskertu behar da gainera. Gogutsu hartu dute egitasmoa, eta egingo duguna izango da aste kultural bat, joan den urtean, abuztu amaieran, egin genuen aste kultural bat, Auritzen, Orreagako bigarren 824ko batailei buruzkoa. Baino gehiagotan aipatu dugu aurten 1200 urte betetzen direla, bataila horretatik, eta hor jaio zela Iruñeko erresuma. Hori da, independentziaren eguna, honet esateko. Hori, molde hori pixka bat errepikatuko dugu Astigarragan, hori gero pentsatuz, Gipuzkoa, batez Donosti inguruko jendeaz pentsatuta batez ere. Saietuko gara beste toki batzuetan egiten, Iruñen, baina ikusteke dago. Baina horrengo ziri badukagu. Orduan, aste kulturala zabalduko da astelehenean, dala maiatzak 13. Gauza bat, dena egingo da bertako Astigarragako Herribera kulturgunean. Da erekin berri bat, herrian bertan, ez muinean, baina eremu berrian, dago erekin berriekin naztuta, eta hor badago kulturgune nahiko handia eta ikusgarria, Herribera, eta bertan egingo da, apiatuko duan guztia hor gertatuko da. Orduan, lehena, astelehenean, maiatzak 13, arratsaldeko 7etan, zabalduko da, bertan ikusgai utziko dugun erakusketa bat, gai honi buruzkoa. Zer gertatu zen, Orreagako lehenengo bataila eta bigarren batailaren artekoa, tarte hori nahiko ezaguna da gurean, baina hor ezur mamitu zen, baskoien antolakuntza gero Iruñeko erresumari bidea eman zion, eta hori ez dugu ezagutzen, baina garrantzitsua da. Eta zer egongo da ikusteko? Bueno, izango dira panelak, 18, geha tal bat, 18 paneletan, pasatzen da, denbora tarte zer gertatu zen, Orreagako lehenengo bataila, baina zertxo bai lehenago, eta ez den gure emateko, zer gertatu zen ara iristeko, lehenengo bataila hori bai dana ezagunagoa, Errolan, Carlomagno eta hori guztia, hori apur bat ezaguna dalako, baina handik aurrerakoa ez da egin ezaguna, eta guretzat aldiz esanguratsuagoa da. Lehenengoa da, garrantzitsuagoa, ikuspegi frankotik, hori gainera erabiltzen zen, La Chanson de Golan osatzeko, hori ezagutzen dugu Frantziar ikuspegitik jaso dugulako, ez gure ikuspegitik, baina Euskaldunontzat, Nafarroontzat, garrantzitsuagoa da, nola ondorengo urte horietan guztietan, hegoaldeko baskoi horiek, Pirineos hegoaldeko baskoi horiek joan ziren antolatzen, etzai poteretsuei aurre egiteko,
eta nola hortik sortu zen Iruñeko erresuma. Hori da, gu goraipatu edo jakinarazi nahi duguna. Eta hori, erakusketa hori, 18 paneletan, hori guztia isladatuko du. Inauguratuko da esan bezala, hori astelehenean 7etan, bisita gidatu batekin, eta gero ja, astean zehar ikusgai egongo da bertan, nahi duen ororentzat. Gero, bigarren ekitaldia berez izango da ostiralean, 17, maiatzak 17, arratsaldeko 7etan ere, hor antzeslan bat, egongo da ikusgai, horreagatik iragan hurbilera. Da hori, Auritzen eta Gipuzkoako Goierrin batez ere antzestu da horren arte, hori egiten du Segura herriko antzerki talde batek, neska mutilak eta helduek osatzen dutena. Ez dira bakarrik jende heldua, baizik eta izan ere lan horrek bi atal ditu, lehenengoa aurrek, aurrek nerabeek, adinez behinetako, gazteek antzesten dute eta egiten dute gertakizun horien balizko antzespen bat, entzeilu bat balitz bezala, delako zehor zer, nahiko ikusgarria, nik ikusi izan dut pare bat aldiz, eta nahiko ikusgarria. Eta gero, bigarren atalean, hor ateratzen da heldu talde bat, edo multzo bat, eta egiten dutena da, historian gertuagoko gertakizunak, erlijioarekin, hezkuntzarekin, Francoren diktadorarekin, eta beste kontuekin, modu nahiko ikutu humoretsuarekin, esaten dira gehi serio egiz izaten, baina, atzean badago gogoeta bat, esateko adierazteko nola, asketan ez gara ohartzen zen horrian, gaur ditugun muga asko eta gabezi asko, ez bakigu hortak daukaten beren jatorrian nola esateko, ezta? Eta hori modu antzestuan, errezago izan dadin, lantzen dute, ezta? Hori izango da ostiralean, 13an, 7etan. Eta gero, egun nagusia edo jardunaldi nagusia egingo dugu hurrengo egunean, larunbatean, maiatzaren 18an, goizean. Larunbat goizean. Eta zer prestatu duzu egun horretarako? Hasiko da, 9:30 aurrera, bere esponentziak 10etan hasiko dira, baina lehenik joan hartu behar da, sarreren kontrola eta hori guztia. Jendeari eskatzen zaio, 9:30 inguruan hor egoteko, 10etan hasteko asmoarekin. Jardunaldiak berak edukiko ditu bi atal edo bi zati. Lehenengoa da ponentziak, orduan 3 hitzaldi edo 3 ponentzia egongo dira, gai hortaz informazio historiko emateko. Lehenengo hitzaldia emango du Pello Monteanok, nahiko ezaguna, gai hauetan mugitzen den jendearentzat Monteano nahiko ezaguna da, eta liburu asko atera ditu aspaldi honetan, ez dakit nola egiten duen, beste liburu ateratzeko, baina, kadituko dira. Berak aspaldian bere azken argital edo bere azken liburuetako bat da Baskonia los siglos oscuros uste dute izena daukala. Eta, oinarrituta dago beste ikerlari batek, Mikel Pozo, lagun batek egin duen tesian oinarriturik, laburpen bat da. Finean, irudikatzeko, Iruñeko erresuma hori, horregako batalla hori gertu baino genago, hori dator, Baskonia zegoen errealitate politiko batetik, Erromatar Imperioa jausten denean, gure eremuan, ez da hutzik egoten, ez dira frankoak eta pasatzen dira, baina badago baskoi batzuk egoten dira, hor egon badira. Kronikek eta agiriek hori izaten dute, horretaz mintzatuko da lehenik Pello Monteanok, gero bigarrena emango du Xabier Irujok, Renoko Unibertsitateko arduraduna, Euskara Katedran. Bera izan da erakusketa horren komisarioa, edo berez edukia berak eman dio erakusketa horri. Berak emango du, Pello Monteanok azalduko digu aurrekariak, esateko. Xabier Irujok azalduko digu, egun horietan zer gertatuko zen eta zein da horren garrantzia. Hori, justu
jardunalderen mamia edo erdila hori da, eta beraz abere jok azalduko digu, zer gertatu zen urte horietan, hor egon ziren aliantzak, baskoiak nola jardun zuten, musulmana, frankoak eta ere nola moldatu ziren, eta bar. Eta gero, hirugarrena, ja nik emango dut, nire egokitu zait, da pizkat borobil hori izteko. Bueno, nolatero, baskoi guztien ikuspegia emateko, alegia. Horre, 1924ko bataila hortan, baskoien aliantza batek, batez ere, Enekotarrak, Aragoiko baskoi batzuk ere, eta Nukasitarrak aliantzan garaitu zituzten, garaitu zuten, esan da, armada franko bat, Basko laburu duz. Eta horren ondorioak, Enekoaritza izan dutu zuten errege, eta horretar. Baina, hor bazien, Baskoiko, bai Baskoi kontinentalak, gaurko iparraldea eta Gaskuña zirenak, eta baita ere, mendebaldeko Baskoia gaurko EAE, Araba esaten zaio garai hartan oraindik, baina, da, pizkat gaurko EAE gutxo gora bera. Bueno, hor ere nola ze parte hartzeuki zuten gertakizun horietan, ze, ez dira, ez ziren berez, bataia eta horren guztiaren muinan, antza, baina, horre nik azalduko, baina bere parte hartzea zerka bazen eduki zuten, eta garrantzitsua izan ziren nola esateko, Iruñeko erresuma horren jaiotza babesteko. Ideia nagusia da, Iruñeko erresuma hori egonkortu ahal izateko, behar zuela bere gune nagusiaren inguruan babestu zuten beste gune baskoiak. Nukasitarrak, Aragoiko baskoiak, Baskoi kontinentalak eta Arabako edo gaurko EAeko baskoiak. Eta nola haien guztien portaera babestu zuen Iruñeko erresumak, eta ahalbidetu zuen erresuma horren hori egonkortzea, eta finan horren ondorioz, 1000 urteko iraupen bat izatea, ez da txantza kontu. Hori izango da lehenengo zatia, atzeden alditxo bat egingo da, kafe baterako eta bar, eta gero ja... Eta ze ordura arte egongo da lehenengo zatia? Uste dut hori izango dela gutxi gora bera, 10 eta 11 arte, bitarte horretan gutxi gora, itzaldiak. Gero, 11 ordu bitara, ez, 12 barkatu eguerdira, atzeden aldi bat, kafera, komunera joateko, gauzariek. Eta gero gutxi goela bera, 12 ordu bat aterdira, ordu terdiz gutxa gara, inguru bat egingo dugu, Josean Beloki, Idoia Arrieta, Josean Beloki Twitterren ere batez ere nahiko ezaguna da, oso asko mugitzen da gai horietan Twitterren. Bera, zinegotzi izan zen Uarten, uste dut, orain uste dut ez da online politikan, ibili izan da, eta bere liburu pare bat azaldu ditu, Navarra, ¿por qué no es un estado?, gai hauek lantzen dituela. Gero, Idoia Arrieta, Donostiarra, baina Getarean bizi dena, historialaria, eta bere ikuspuntua ere emango digu, historialari gisa batez ere. Eta gero, Navarraldeki delako, Navarraldaren ikuspegia nobat esateko hori emateko, Iñaki Digoraz laguna egongo da, Iñatiarra, eta horiekin, batez ere, inguru egongo da, nolabait erakusteko edo gogoeta egiteko, aspaldiko gai hauek ze garrantzia daukate gaurkoan. Zergatik gogoratu behar digutugu gaur, askotan entzuten den lehenengo gauza, alako gauza epetzarren, baina duela 1000 urteko gauza bat orain. Gezurra eman dezake lehenengo kolpean edo, baina, esaten bezala, aquellos barros trajeron estos lodos, gure gaurko realitatearen erroak, gezurra badirudi ere, hortik datoz. Eta nor parte hartu dezake honetan? Ara joateko, sarrera debaldekoa da, doainik da joatia, baina bai antolatzeko, beta antolatzeko eta hori izena eman behar da aldez aurretik, bazkaltzeko aukera egongo da ere. Hori guztian, Navarralderen web horrian sarrita, hor badaukagu banner moduko bat, eta hor sartuta, hau guztia luzeago azalduta daukazue,
Eta hor, botoi bat dago ere izena emateko. Orduan, edo nork joan nahi izan ezkero, hor sartu, izena eman, Baskaria Aztarrigaran bertan izango da, nahi izan ezkero, joan dadila eta besterik ez. Eta hori izango da, Astigarragako aste kultural honen programazioa. Horri bai, garrantzitsua da izena ematearena, eta bai, gehitu dakioke gauza bat, arratsalderako izan ere. Leitzan ere, eta hau badago, bai dagoela gorko Nafarroaren barruan. Leitzan baditugu lagun batzuk ere, gurekin, elkarrekin lan egiten dutena, esateko, eta antolatu kontua da, panelak goizean hartu behar izango dituztela, eta leitzara eraman, nola ateratzen den hori, baina, kontua da Perugarrin, Iñaki Perurenak Leitzan daukan museoan, komentatuko dugun erakusketa hori, eramango dutela Perugarrira, eta arratsaldean uste dut justu bidali date kartela eta azkenean uste dut 6etan dela. Egingo da hori, alde bat, hori nire egokitu zait, egun lanpetzoa egiko dut larunbatetan, baina, egingo diogu. Hori, arratsaldean 6etan, okerez banago, Perugarrin hori, erakusketa horren bizitagi datu egingo du, nik eta Iñaki Perurenarekin batera, eta hori merezi du. Eta gainera, esan didatenez, zehetasun guztiak erdozkat, baina uste baita ere, ereserki bat eta dantzak edalako zer alegia ez dela soilik bizitagi datu bat izango, baizik eta nolait esateko, hori jantzi edo loratu dutela, beste gauza batzuekin, eta ematen du ikusgarria izango da, ez dakit. Orduan, agian norbait Astigarragako goizean Astigarraga joateko moduan ez baldin badago, baina nahi baldin badago arratsaldean Leitza Perugarrira joan, aukera hori ekiko du. Nik uste horrekin lotutako guztia aipatu dugula, bai. Berri esan hori zen ematearena, garrantzitsua da azpimarratzea, baina hori da hilabete honetako ekitaldi nagusia. Eta gero amaitzeko, Agoaz Bilbora. Hori, pizkat urrurago dago, baina, agian norbait gutxienez jakiteagatik ez soilik gaurko Nafarroan, baizik eta, Euskal Herri osoan segiten ez da nik uste interesgarria dela. Ikuspegi oso aspaldi honetan, azken urteetan, tamalez, barnesatik eta hori gure kontzentzian ikuste tamalez aurrera egin duela, barrenatu du desela hori gure burua sartituta ikusteko joera hori. Eta, garrantzitsua da hori iraultzea, orduan, esan bezala, Bilbon, egin genuen joan den hilabetean, hor ziklo bat ere, bada, Arabako mendialdean antzeko bat. Pizkat Bizkaia eta Nafarroaren arteko loturak mahai gainean jartzeko, euskera, Nafarroako erresuma, Bizkaiaren lehenengo aipamenak eremu nolaiteko esan nahi politiko batekin gutxienekoa bazen ere, hain zuzen ere, Nafarroako erresumaren barnean hasten da, eta gero foru antolakuntza hori ere amankomunen badugu ere, horren ingurukoa da zikloa. Eta testuinguru hortan hori Iñaki Sagredok eman zuen hitzaldi bat joan den hilabete amaieran, eta hurrengoa izango da ostegun batean, maiatzaren 23an, arratsaldeko 7etan, Bilboko Alde Zaharrean, La Bolsa gizartetzean, pilota kalean, Alde Zaharrean, ez dauka galtzerik, eta hor, mintza islari moduan edukiko dugu Bizkaitar Nafar batek itzengo du Aitzol Altuna. Aitzol Altuna interneten mugitzen direnak zirbenik ezagutuko dute, zei Lehoin Naparra uste dut dela blog bat badauka, Lehoin Naparra uste dut, Lehoin Navarra. Eta, asko idazten du Nafarroako historiari buruz, baina, interesgarria da Bizkaitik egiten duela, bera galdakokoa da, bera. Eta berak egingo duguna da, izenbura uste du, Bizkaia eta Bilbo Nafarroako erresumaren barruan. Euskaraz egingo du, Iñaki Sagredo gazteleraz egin zuen, eta Aitzolek euskaraz egingo du. Batez ere, aipatu guan bezala,
nolabait esateko, Bizkaia, balizko Bizkai baten lehengo aipamenak, ze Bizkai hori esen gaurko Bizkaia. Baina, bueno, ber jatorria hor dago, Bizkaiaren lehenengo aipamenak lotuta daude, bai, lehenik Baskoniarekin, Baskoniako eskualde bezala, eta gero Nafarroako edo Iruñeko erresumaren eskualde bat bezala. Nolabait esateko, lehenengo mendeetan, badirudi, gaurko EAE gutxi gorabehera, Arabako konderri bat zela, osorik hartuta, eta 11. mendetik aurrera gutxi gorabehera ikusten da nola, hori, alde batetik Nafarroko erresumaren barruan dago, eta hor nolabaiteko antolakuntza dago, barne antolakuntza bat da, eta ordura arte, agirietan, Araba bezala agertzen zena, hor ja, lehengo aipamenak agertzen dira, Bizkaikoak, apur bat beranduago ere, Ipuzkoa, aipatzen da, datorren urtean, mendu horrena, mila urte beteko dira datorren urtean, Ipuzkoa, gero Gipuzkoa esango dena, lehenengo aldiz aipatzen dela, Nafar agiri baten. Lapurdi esate baterako, hori bere jatorriago, bizkonderri bat sortzen da urte horietan, eta bizkonderriak dira, esate baterako, Iruñeko errege familikoak. Bueno, testuinguru hortan, besteak beste, Bizkai bat agertzen da lehenengo aldiz, gero hori, garatuko da denboran, eta hor Nafarroako erresuman dira lehenengo aipamenak, eta berak egingo diguna da, hori pizkat labur biltzea. Alegia, Bizkaia 1200 gutxi gora bera, apur bat lehenago, hor zalantza dago, 1200 inguru hor arte edo, Nafarroa barruan egon zen bitartean, hor data edo dago informazioen nagusiak, Nafarroa eta Bizkaia eta Bilbo bereziki ere lotzen dituena. Hori labur bilduko du nolabait. Hori, esan bezala, ostegunean 23an, 7etan. Eta astuan neukan, baina horrekin lotuko da, hori ostegunean izango da 23an, eta gero larun batean, 25ean, Bilbotik oso gertu, hor badago Orozko herri gainean, zegoen gaztelu bat, Untzueta gaztelua. Momentu baten bintzat zibilinik, hor momentu baten Antzo Jakitonen garaian Gaztela eta badirudi, Gaztela eta Nafarroaren arteko muga, inguru hortan egon zala, eta zibilinik urte horietan, Untzuetako gaztelu hori, Nafar sistema defentsa horren parte izan zen, eta hor badia inguru hortan, Orozko eta bereziki Arrankudiaga herrian, urtero gaztelu ere egotzen den jende multzo bat, eta gurekin harremanetan sartu direnak, eta horiek esan digute hori, uste dut, dela larun batean 25ean, uste dut 11:30 egoko direla Arrankudiagatik. Hemendik apur bat urrun dago, baina, agian norbait kasualitate sortik egon daitekela, edo gutxienez ezagutu, hori nola eskolarri osoan, Nafarroekin lotutako gauzak egiten direla, hemenka, esan bezala, gure buruaren irudi bateratuago bat edo lortzearen, bat esateko. Ez dago gaizki. Maiatzako agenda, ez? Ja, agenda beteta, ja nahiko dauko, ja bakarrik gauza horiekin, eta bitartean prestatu eta landu behar diren beste gauzekin batera, ja nahiko lan badaukagu. Mila esker, beste egun batez gurekin egoteagatik, eta agenda aurkezteagatik, eta aurrengo batean egongo gara. Kainan ikusiko dugu zer dugun berri, eta ja egongo gara pizkat udaraz pentsatuz, eta zer dugun berri. Oso ongi. Agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, giro eguzkitsua eta tenperaturak gora egingo du. Leku gehienetan, goizean goizetik zerua oskarbi egongo da eta arratsaldeak aurrera egin ahala, goi-hodei fin batzuk agertuko dira. Goizean goiz, barnealdeko bailara batzuetan eta itsasertzean baliteke behe-lainoa edo hodei baxuak agertzea. Eki ukituko haizea suabe ibiliko da eta arratsaldean ipar ekialdetik finkatuko da, apur bat indartuz.
Temperatura maksimoak 22-25 gradu ingurukoak izango dira. Bihar, ostirala, eguzkitsu egongo da eta barnealdean bero. Goizean goizetik zerua ia garbi agertuko da, goi hodeien zertzelada batzuekin. Arratsaldeak aurrera egin ahala, bero hodei batzuk agertuko dira, batez ere mendebaldean, baina ez dute ondoriorik izango. Haizea hego ekialdetik ibiliko da eta arratsaldean ipar ekialdetik finkatuko da. Maksimoak 25-27 gradu ingurukoak izango dira barnealdean eta 23-25 gradu ingurukoak kostaldean. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Javier Mangadorekin gaude, gure ohiko kolaboratzailea eta historiagilea dena. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, gaurkoan ere irati tranbiarekin jarraituko dugu, baina igual kokatzearren, igual laburki kontatuko duzu pixkat aurrekoetan hitz egin duguna. Hori da, bai. Irati tranbia oso, famatua izan zen bere momentuan, bere garaian, gure artean, Iruñean. Iruñean barna egiten zuen ibilbide bat, oso interesgarria, beraz, zera hiri zerbitzua egiten zuen tranbia moduan, zera tren geltokitik, gero ja, Zangoza eta Agoizeraino, Eta ikusi genuen aurrekoan nola lehendabiziko zatia, ibilbidearen lehenengo zatia, nola egiten zuen, Sarasate pasealekutik eta Gazteluko plazatik, eta San Ignacio eta Orbidetik ja kanpora, ez? Horan geratu ginen San Ignacio eta Orbidean. Hain zuzen justo aintzinako harresiak gainditu ondoren. Muga hartu genuen nolabait esateko harresi zaharrak. Orain, kokatu behar dugu pixka bat, bagaude Bergamin eta San Ignacio eta Orbidearen arteko izkinean, gurutze bide horretan, ez? Eta txoko hori da nahiko interesgarria, handi pasatzen zen Irati eta Bergamin kaletik ateratzeko ja, hori zen ja fuera puertas esaten zen hemen, errezitik kanpo. Momentu horretan, 20. hamarkadan, Joan den Mendeko 20. hamarkadan eta ja eraikinak eraikitzen egiten hasia ziren zegoeneko, eta harresiak kenduta ziren erabat, ez? Baina, etxe berria ziren momentu horretan, eta arkitektoak izan ziren, gutxi, ez ziren asko, han ibilitakoak, batez ere Victor Eusa, hemengo arkitekto ezagunenetakoa, eta gero udal arkitekto pare bat edo hor nonbait, 3-4 arkitekto besterikan gabe, ez? Ezagunena denez, Eusa, igual komentatuko dugu pixka bat, hango eraikinak, beraren 3 eraikin bai daude, toki horretan. Bata da, Labasko Navarra eraikina, gero Aurora izeneko etxea, eta gero hortik pixka bat desbideratuta San Ignacio eta Orbidera, badago beste bat Uranga etxea, nahiko bitxia, batzutan ez gara konturatzen, handik pasatzean ez gara konturatzen, baina nahiko bitxiak eta arras desberdina dira, estiloz arras desberdina dira hiruak. Haien artean. Arkitekto berbera eginak, baina estilok arras desberdinak. Azteko igual, Labasko Navarra, eraikinetik hasiko gara, orain badago Zara denda, baina eraikitzeko momentuan, 1924an, zen aseguru etxe bat, oso famatua hemen Iruñan, Labasko Navarra izenekoa, ez? Eta haren enkarguz egin zuen etxe hori, eta mantentzen da iaia berdin. Kontua da, aldatu zela bakarrik goiko aldea. Hori egin baldin bazen 1924an, 53an arkitekto berak zaharberritze edo berriztatze bat egin zuen bertan.
solairu bat igo, beste bat gehitu gora, eta goian zegoen estatua, harrirudi bat kendu zuten. Harrirudi hori zen nahiko ikusgarria, Palas Atenea, zera jainkotzaren irudia zen, nolabait esateko, beraz, eskuan, argazkitan ikusten da, eskuan olako lantza bat, pika bat, eta kaskoa, eta hori guzia. Oso anpaindua, ikusgarria zen, oso polita. Kontua da, gerraren ondoren, 26ko gerraren ondoren, batzuk hasi ziren, omen ziren, hori da, zurrumurru bat, ez dakit, hori ez dago idatzita inon, baina, omen, interpretatzen omen zuten errepublikaren irudia bezala. Eta ordan, gaizki ikusia eta... Frantziaren antzekoa. Bai, hori da, ez? Matrona, errepublikaren matrona antzekoa, ez? Eta ordan, desagertu zen. Eta kontua da, galdu zela. Ez dakigu, inork ez dakila, nora joan zen zera ura eta desagertu zen. Pena da, zen nahiko ikusgarria. Horren ordez, egin zuen Victoriusak beste solairu bat, eta han jarri zuen dorre bat. Gaur egun dagoen dorretxo hori, orain arte, duela urte gutxira arte, Iruñeko lehendabiziko erloju digitala paratu zuten bertan, eta, nahiko ikusia zen, ikusgarria eta ikusia, nahiko erreferentea zen. Zara enpresak erosi ezkero, berriztatu egin zuen, berriketa handia egin zuen, eta erlojua kendu. Tamalez hori, tamalez edo ez dakit, niretzat tamalez, kendu zen. Horren aurrean badago beste eraikin bat, Aurora etxea izeneko. Zergatik, Aurora zelako beste aseguru etxe bat eta enkargoa egin zion Eusari egiteko, ez? Baina etxe hori ez da betidanik egonan. Lehendabiziko zen txalet bat, txalet bajo bat, etxarte, Deograzias etxarte izeneko komerziante baten txaleta. Oso txalet polita, xumea, bere inguruan bat zeuden txalet gehiago eta askoz ere ikusgarriagoak, baina hau nahiko xume, baina polita. Kontua da, hartzen zuen tokia zela oso goxoa. Zera hirigintzaren ikuspuntutik oso goxoa. Eta orduan, azkenean saldu zuen, Deograzias etxarte, komerziante horrek, saldu zuen, diru ederraren truke segurenik, ez? Gizon hau zen komerziante, oial komerzianteak. Nik oraindik gogoratzen dut bere denda, bazuen denda bat San Francisco plazan, gaur egun dago, ez dakit, turismo udal bulego bat uste du dagoela. Bai, Eslaba eta San Francisco arteko izkina horretan. Eta, horren jabe bat, baziren bi, Grabalos eta Etxarte, Etxarte hori izan zen, txalet hori eraiki zuena. Hori kendu zen, 1940, bosgarren hamarkadan ja, kendu zen, eta horren ordez egin zen, sekulako eraikin bat, ez? Txuri-txuria, aurrekoarekin, Labasko Navarrakoarekin oso desberdina, arras desberdina da, txuria bestea da beste kolore batzuetakoa, hau ilunagoa, hau argia da, eta hemen, hirigintzak badu olako gora berak, ez? Bere ondoan, bere atzean, dago Joldi hotela. Joldi hotela bazegoen lehenago. Deograzias etxarteren txaleta zegoen garaian, bazegoen ja. Joldi hotela. Eta ate nagusia zeukan justo txaletaren parean. Kontua da, Aurora etxe puska handi hori egin ezkero, ate hori erabat estalita eskutuan geratu zela. Eta orduan aldatu behar izan zuten, orain dagoen tokiraino, eta da San Ignacio torbidean bertan, ez? Eta orduan geratu dira, bi etxeen artean, geratu da olako belena edo indaska, inda txiki bat, iluna, ez du inongo interesik, eta han geratu da, hor, erabili gabe. Bueno, handago, ez?
jarraitzen baldin badugu Eusarekin, Eusak egin zuen 3. etxe bat, eta da Uranga etxea. Hori, ja, pixka bat aratago, San Ignacio etorbidean bertan. Eta da, baserri antzekoa. Badu, antza, baserri batena. Osea, arras desberdina. Ez da ikusten ongi, ze etorbidean bertan dago, eta espaloian badaude zuaitzilara handi bat, eta ordan ez da ikusten, normalen ez da ikusten. Begiratu behar duzu, zuzenean, dago Joldi hotelaren ate nagusiaren aurrean, beste aldean, eta da nahiko ikusgarria ere bai, baserri moduan, ordan, toki berean badago eraikin modernista bat, oso modernoa, itxuraz, Aurora, aseguretxea, beste bat, neoherreriano edo estilokoa, La Basko Navarra, eta hau baserri antzekoa. Eta arkitektoa da berdina, osea, bere versatilidadea zen ikaragarria gizon horrena, ez? Hartzen baldin badugu ja Irati trenbidetik, sartuko gara Bergamin kalean. Eta hartzen baldin badugu ezkerreko aldea, osea, zenbaki bakoitien aldea, han agertzen ziren, eraiki ziren bi txalet, baina txalet handiak. Bata, lehenengoa, da kalearen lehendabiziko zenbakia, bat, da Goikoetxea izenekoaren txaleta. Eta oraindik badago, sekulako txalet puska, laudorre, dotorea, loretokia, da oso polita, ez? Gaur egun, klaro, olako txalet bat mantentzea da oso zaila, oso garestia. Eta orduan, momentu honetan, ari dira banatzen apartamentuak edo bizilekuak egiteko, batzuen artean, ez? Baina, orain, kanpoko itxura mantentzen da, oso polita, ikusgarria, baina tamarez, ja, beste gainerako guziak, zehan baziren beste batzuk, horiek guziak desagertu dira. Horren jarraian, bazegoen beste bat, Martinikorena izenekoaren txaleta, eta hori izan zen Zabalgune osoan eraikitzen lehendabizikoa. Osea, argazkietan ikusten da, bera bakarrik, olako lautada luze baten zabalean, bera bakarrik dagoela. Hori zegoen Bergamin eta Arrieta karriken arteko gurutze bide horretan. Gaur egun dago eraikin moderno bat, olako etxe puska, handia, baina lehenago bazen hori. Eta zen oso ikusgarria ere bai, oso polita. Kontua da beste aldean, osea, Bikoitien aldean, etxe haien guztien gibelaldeak direla. Orduan, ez dago, nik uste du dagoela portale bakarra, baina dago Joldi hotelaren gibelaldea, alde batetik nolabait esateko, osea, alde ez da oso ikusgarria, da nahiko normala, badago kafeteri bat bertan, eta orain espaloia bete dute olako terraza batekin, eta gero, dago López izeneko etxea, baina da gibelaldea ere bai, osea, badago sarbide bat etxe hartaraino, baina hortik sartzen da garajeetan eta zerbitzuetan, osea, bakarrik. Etxe oso importantea izan zen, López etxea, batez ere ematen dituelako aldeak, ematen dituelako hiru kaletara, San Ignacio, gero Arrieta eta baita ere Bergamin. Baina, Bienako Printzearen plazan ere bai, badu alde nagusia. Orduan da oso polita, gaur egun UPN alderdia dago han kokatuta. Baina kontua da, Bergamin kalekoa dela gibelaldea. Orduan ez da batere ikusgarria, ez? Orduan, López hori izan zen Toribio López, oso gizon ezaguna, hemen Iruñean. Honek enpresaria zen, honek lantegi bat osatu zuen, eraiki zuen, Fabrika de Calzados López, zapatak egiteko eta bazen Amaia kalean,
Orain badago, ez dakit, Cortefiel edo lako zera bat, fabrika hori desagertu zen, baina fabrika puska handia zen. Eta gizon hori, kuriosoa da, nahiko bitxia da, bere ibilaldia ere bai, Iruindar peto-peto zen, ezen hemengoa, ezen hemen jaioa, baina ona etorri eta integratu zen oso ongi, bere fabrika, bere lantegia izan zen oso importantea, langile asko zituen, batez ere emakumeak. Han osatu zen gerra ondorengo lehendabiziko greba nahiko potentea osatu zen, emakumeen artean. Berak egin zuen bere etxe bizitza, bera bizitzeko, Iturraman. Iturraman bat zegoen kanpoan, oso nahiko urrun. Etxe oso handia, dotorea, gaur egun ja ez dago, oso pelotazalea zen, eta orduan eraiki zuen frontoi bat bere etxean, bere eremuan, bere lorategian, frontoi handi bat luzea, eta oraindik badago, da, Fronton López izenekoa, bai, hori da... Iturraman, hoize, bertan. Eta askotan ez da ikusten, ez da konturatzen, baina frontoiaren ondoan, atzealdean eta pixkat eskuinaldean, badago olako lurrean, olako tramankulo eraikin txiki bat, zementozkoa, nahiko itxusia, tikia, metro terdi edo hola, besterik gabe, eta ematen du pegote bat dela, ez? Hori zen bunker bat. Osea, gizon hau bizi zen gerraren ondoren, gerra zibilaren ondoren, baina gerra munduko gerraren inguruan ere bai. Orduan, beldurrez, olako, igual, alemandarrak etorriko ote ziren erasoan, edo aliatuek edo hola, egin zuen olako zulo bat, bunker bat, lurrazpian, eta oraindik badago, bunker hori. Eta sarbidea da hori, handik sartzen da. Udalak mantendu du, dagoen bezala, frontoia bezala, frontoia eta handira bi aztarnak, ez? Toribio Lópezaren bi aztarnak. Zinegotxia izan zen, udalean ere bai, eta nahiko, ongilea ere bai, eta izan zuen bere eragin handia Iruñean. Etxe hori ere bai, berak egin zuen. Orduan ja, ateratzen gara, gaur egun, Baxe-Nafarreko etorbidera. Hortik, Irati tranbia hartzen zuen ezkerraldera, ja, Frantzia aldera joateko. Pentsatu behar dugu hori bazela deus erekin gabe. Bazen, lautada zabal bat, eta handi pasatzen zen tranbia. Komentatzeko ere bai, hortik tranbia baldin bat zijoan ezkerraldera, eskuinaldean dagoela Bianako printzearen plaza. Bere izena, betidanik esan udalak eman nahi izan dio izen hori, Bianako printzea, baina gure artean beti askotan, itzen herrikoia izan da plaza zirkular, probila delako. Eta da gure, aipatu behar da ez, gure Plas de l'Etoile, Iruñeko Plas de l'Etoile bezalako bat, badaude, bertan, elkartzen dira 4 kale eta 3 etorbide, kasi nada. Horregatik trafikoa da nahiko potoloa horretan, ez? Baina Iratik hartzen zuen beste aldera. Bide horretan, gaur egun Baxe-Nafarra etorbidea dena, han baziren txalet batzuk ere bai. Ez ziren etxe bizitza handiak, printzipioz, txalet batzuk. Gaur egun ja desagertu dira guziak eta etxe bizitza handiak dira guziak, ez? Hor, komentatu, gaur egun Baxe-Nafarreko etorbidea duela izena, baina eraikitzeko, osatzen hasteko momentuan Errepublika garaian zen, eta orduan García Hernández, Galán y García Hernández izena jarri ziotela.
Galan hau eta García Hernández beste hau, ziren bi kapitain, errepublika zaleak, matxinada osatu zuten jakan zeuden, eta hori 1930 inguruan, ez? Baina matxinada zera hori, porrot gertatu zen, porrot egin zuen. Eta horren biak atxilotu eta fusilatu. Horren Martínez de la República bezala, horren jarri zieten Republika garaian izen hori, ez? Eta Gerra Zibila bukatuta eta lehenago ere bai izena aldatu zioten, zuzenean, eta jarri zuten Franco generalaren etorbidea izena. Gero ja transizioa helduta eta hori guztia, ja 80. hamarkadan, 70. hamarkadan eta berriz aldatu zen, eta orain ja Baxenafarreko etorbidea da, ez? Itzen aldaketa batzuk izan ziren. Hortik aurrera, jarraituz, eraikin nabarmen bat, nabarmenetakoa da gobernu zibilarena. Hori hasi zen eraikitzen, da olako jauregi antzekoa, estilo da herreriano ere bai, estilo horretakoa, ez? Hasi zen eraikitzen 1936an, justo gerra garaian. Gerrak eragin zion, ordan ez zen eraikin, jarraitu zuen, baina zen bukatu 1979 arte 40. Urte batzutan egon zen obretan, ez? Da, nahiko eraikin, ikusgarria ere bai, dotorea, ikusten da oso ongi. Eta beste aldean, etorbidetik beste aldean, hortik pasatzen zen tranbia, alde horretatik. Baina beste aldean, tranbia pasatzen ezen aldetik, bazegon beste etxe, interesgarri bat, eta esaten zizaion, la Casa de las Hiedras. Zergatik, jarri zirelako untzak paretetan. Eta kontua da, azkeneko momentuan horrek iraun zuen nik ezagutu nuen. 70. arte, hor non baitez. Ez zituzten zaindu, hasieran bai oso politak ziren, baina ez dira erosoak, azkenean geratu ziren lehortuta, hor itxasita, nahiko itxusi, pero bueno. Eta azkenean etxe hori eraitsi nahi izan zuten, beste gaur egun dagoena, etxe puska handia, txuri-txuria egiteko, ez? Kontua da, eraisteko pentsatu zutela, ez lanean eraisteko, baizik eta leherketa baten bidez, ez? Eta nahiko ikusgarria zen, nahiko berria zen Iruñean, oso leherketa bat, hiriaren erdi-erdian. Eta nigo horatzen dut, 75ean izan zen. Jende asko, baina jende asko bildu zela gainera. Bai, horrako zonalde bat itxi zuten, arriskuarengatik eta hola. Eta jende asko bildu ginela han ikusteko, ez? Eta nigo horatzen dut, han nengoela, batean, orain, horako hasi ziren leherketak egiten, sekulako zera hautsa odei ikaragarria osatu zen, gure artera etorri zen, dena zikinduta, eta hori guztia garbitutzenean, pixka bat, deus ikusi gabe ez, hasi zenean pixka bat garbitzen, aranon etxea zutik. Osea, ezen erori. Total, azkenean, bota behar izan zuten obraz, langileek, eta leherketa geratu zen. Horrean nahiko bitxia, eta Iruñeko asko, goratzen dugu oraindikan zera gertaera hori, ez? Bale, hortik jarritzen baldin badugu, aurrera, baldin bagoaz aurrera, hasiko naiz txuletarekin berriz, hasi ziren etxe multzoak eraikitzen. Ez txaletak, baizik eta etxe multzoak, garai hartako etxe multzoak. Aurrera jarraituta aurkitzen dugu orain, ikusten dugu bertan, San Martín konsultategia.
medikuntza konsultategia, ez? Lehen Soltzaga zena. Bueno, pues lehenago hor ez egoen deuz. Hor itzen lautada bat, batez ere, eskuineko aldea dena zen lautada bat. Iaia eraikini gabe, edo txiki batzu, oso gutxi, baina eremua zen, eremu libre. Han irati enpresak kokatu zituen bagoiteriak. Baziren, nabe batzuk, bagoia gordetzeko, erreparatzeko, konpontzeko, eta moldatzeko, eta hori eta gordetzeko ere bai ez. Bazen oso geltoki antzeko, handia, baina ez zen geltokia, bakarrik zen bagoia esartzeko. Beraz, han, elkartzen ziren trenbide batzuk. Bata jarraitzeko, aurrera jarraitzeko, eta beste batzuk sartzeko. Eta eremu hori egon zen luze-luze. Nahiko luze, azkenean ja kendu behar izan zuten, ez? Eta han egin zen konsultategi hori. Beraz, eremu hori ezen batere dotorea. Orain gaur egun dena egina dago eta ikusten da nahiko, ongi, ez? Hiri kutsua dauka, ez? Baina lehen zen eremua. Aurrexeago dago San Francisco Javier eliza. Eliza ere bai nahiko modernoa, 50. hamarkadakoa da. Eta hortik, komentatu zinmaz, badagoela, Franco, generalak, inauguratu zuela, torri zen, propio inauguratzea, hildakoen monumentua ere inauguratzera, eta orduan egin zuen bizitaldia, 3 eguneko bizitaldia, eman zuen 3 egun, eta orduan, haien artean, eliza hau inauguratu zuen, ez? Montatu zen, sekulakoa montatu zen. Bai. Beste aldean, bueltatzen baldin bagara pixka bat, konsultategira, han beste aldean gurutzatzen du Amaia kaleak. Kaleak gurutzatzen du, ez? Orduan, Amaia eta Basenafarreko etorbidean, konsultategiaren beste aldean justo, aurrez aurre, badago etxe bat, ez du merito handikoa, ez da nahiko normala, baina baditu detaile batzuk, eta nahiko nabariak, nahiko bitxiak, ez? Horregatik deitzen zaio la Casa de los Oficios. Badaudelako olako irudi batzuk, hor atxinaldean, irudi batzuk eta daude hori lanbideak, ez? Badaude zurgina eta zakitzer eta mekanikaria, eta askotan ez da ikusten, baina dira olako irudi plaka antzekoa, alto relieve esaten dena, berde kolorezkoa. Merezi du batzutan geratzea momentu bat, begiratu eta ze badute bere xarma nolabait esateko. Gero aurrera, San Francisco Xavierrekoaren elizatik haratago, ezer gutxi zegoen. Bazegoen, olako lantegi antzeko bat, tailer bat zen, zurgindegia zen, aroztegia zen, iraizo zen aroztegia. Gizon hori, persona hori, nahiko ezaguna zen bere garaian, hemen, Iruñean, gainerako zenidetuta zegoen beste batzuk nahiko jende ezagurarekin, haien artean Labarta izeneko batekin, Bonifazio Labarta. Bonifazio Labarta zen beste enpresari bat, karrogintzan lan egiten zuena, tailer bat zuen estafeta kalean, baina batez ere, gero sartu zelako, ezaguna da, sartu zelako zinearen munduan, eta antzerkiaren munduan, eta osatu zuen olako antzoki bat, el Teatro Labarta, esaten zitzaion, lehen zezen plaza zaharra zen tokian. Gaur egun, Gaiarrean antzokia dagoen eremu horretan, bazegoen hori. Eta han ematen zituen funtzioak, antzez funtzioak,
baina hasi zen ere bai zinea pelikulak ematen, eta arrakasta handia izan zuen. Kontua da, azkenean saldu egin zuen eta gorabehera batzuk izan ziren, eta azkenean halako batean erre egin zen. Zute bat piztu zen, eta erre egin zen, bazen egurrezkoa, zurezkoa, eta horren erre egin zen eta ja desagertu zen, ez? Baina izan zen, Iruñeko lehendabizietako zine aretoa. Bale, eta hortik aurrera ja, ateratzen gara, mugaraino heltzen gara, Iruñeko mugaraino, Irati tranbia jotzen zuen Belosoko aldapatik Beiti, eta orduan ja, han agertzen zaiguna azkeneko eraikin hasi notablea, da seminario, apaizgaitegia. Apaizgaitegiak ere bai eusak egin zuen, bere momentuan, beste estilo diferente batean ere bai. Komentatzeko bakarri, garai hartan apaiz asko ziren, apaizgai seminarista asko ziren, gaur egun oso gutxi, gaur egun urtero ez dakit ateratzen diren 4-5 gehienez. Baina garai hartan ziren eunaka apaizgai. Ordan oso toki jendetsua zen, oso muitzen zen jendea handik, ez? Kontua da, inauguratu berria zela, eraikin berria zela, 36. urtean, gerra zibila heldu zela. Eta ordan bihurtu zuten, gerrako urteetan, bihurtu zuten ospitale, Alfonso Carlos izeneko ospitale bat. Eta zen, hospital de sangre esaten zena. Zaurituak ara eramateko. Eta izan ziren, jende asko pasatu zen handik, zauritu asko, sendatzeko eta. Gero ja, gerra bukatuta, jarraitu zuen apaizgaitegia izaten. Baina beste aldean, oraindik badaude txalet batzuk. Badaude 2 kolonia nagusi, bata deitzen da Medialuna, kolonia, multzo, etxe txalet multzoa, eta beste Argarai, beste aldean, Argarai. Medialuna txaleta dira, daude lerrokatuta, etorbidean luzeran, lerrokatuta, eta bakoitza badu bere aitak eta bere ama, nahiko desberdina dira, baina ederrak, bizitzeko oso ederrak, eta azkena da, importanteena, izu txaleta, eta importanteena gaur egun medikuen kolegioa dagoan, medikuen, erizainen kolegioa, oso etxe dotorea, handia, eta ziren senarra emaztea bakarrik. Orduan, galtzeko izan, ez? Azkenean, kolegioak hartu erosi zuen, eta egin du bere egoitza eta oso toki ederra, oso toki dotorea. Horren ondoan, horren aurrean badago pasabide txiki bat, eta han dago errege baten irudia, Nafarroako erregearen irudia, irudikatzen du badaude bi eskutu, bi armarri, eta da Gaztela eta Aragoi, Gaztela eta Aragoi, horan irudikatzen duten nolabait esateko Nafarroako erresumaren mugak, bi mugak, horan badu bere simbologia ere bai, baina hori oso modernoa da. Hori da Joan den Mendearen amaieran egina. Eta, baina beste aldean dago Argarai kolonia, Argarai txalet multzoa, bere momentuan, oso toki polita, gaur egun oso toki polita da, lasaia, etxe batzuk ziren, kale batzuk dira ere bai, eta kaleen izenak dira Nafarroako ibarren izenak. Kontua da, falta dela bat, falta da Ultzama ibarra ez dago. Dirudienez, arazurik esaten du. Edo geratu zirelako motz, edo ahaztu zutelako Ultzama ibarra zegoela Nafarroan, ez? Bitxia da hori, ez? Kontua da, hori baino lehen, aspaldin, hori zen hilerri bat, hilerri bizigotiko bat. Eta hortik, auskalo, eskabazioak eginda, etxeak egiteko,
auskalo zer agertu zenan, baina ez da mantendu. Agertu baldin bazen zerbait, ez da mantendu. Baina bai izan zela hilerri bat. Eta toponimoa, toponimoa da Argarai, baina toponimo bikoitza da Obietagaina, ere bai, Obietagaina, eta Obieta da zementerio, hilerria. Orduan, horrek toponimiak ere islatzen du jatorria, ez? Argarai interpretazioa da Arga Garai, Argatik goiko aldea. Niri ez zaitu iruditzen oso, ez dakit, Argarai, harri gainean, igual bai, zera dago herripa dagoan. Orduan gerta daiteke. Beste alde batetikan badago beste Obietagaina, txantrean ere bai, orduan ez dakit ze izango zen, ez? Baina Obieta argi dago, han hilerri bat egon zela. Eta hortik ja, tranbia hasten zen Beloso aldapati beiti, ja Iruña utzita, Iruñetik kanpo, Burlata eta Uharte aldera. Kontua da, joan etorria egin behar zuela, ez? Kanpora eta baita ere joana eta etorria, ez? Orduan, motore elektrikoak bere momentu hartan zirela oso potenteak. Eta batzutan, Belosoko aldapa da nahiko aldapatsua. Orduan, batzutan ezin zuen. Normalean, hartzen zuen zeran karrerila nolabait esateko Burlatan, abiadura hartuta igotzeko, ez? Baina beste batzutan zen nahiko. Zen nahiko eta mantso-mantso ibiltzen zen, eta batzutan geratu, jendea jaitsi eta berriz hartu, ez? Bizurik gabe. Baina horret nolabait hori ekiditeko trenbidea nahiko bitxia da. Nik hori ez nekien eta Burlatako gizon batek kontatu zidan. Trenbidea ez zebilen aldapatik zuzen, baizik eta zeharka pixka bat. Osa, nolabait esateko pendientea, malda, lehuntzeko kurbak egiten. Erortzeko... Bai, osa, ez igotzeko zuzen, baizik eta sigisaga. Sigisaga horrela potentzia gutxiago behar zuen, indar gutxiago behar zuen, ez? Eta, baina kontua da, behin ja hiria garatuta, behin zabalgunea osatuta, bigarren zatia, osa, Nafarroa bereko eta Orbidetik haratago zonaldea ja dena iraikita, orduan tranbia zen oztopo bat. Trafikoa hasi zen nagusitzen, eta orduan oztopo bat, orduan kendu zuten. 1950ean, trenbide osoa kendu zuten, jarri zuten tranbia ezen kendu, baina trenbidea bai. Orduan, eraiki zen geltoki berri bat, gaur egun Osasunbidea dagoen tokian, hori zen tren geltoki handia, ederra, eta han Plazaola eta Irati, bi trenak, bata tranbia bestea trena, han zuten egoitza. Baina Irati tranbia ja handik ateratzeko erabili zuen, handik aurrera erabili zuen Plazaola trenaren ibilbidea, trenbidea, ez? Berdin. Orduan, ja hasi zen ateratzen Erletokieta aldera, Erletokietatik Donibanera, Iturrama, gero Donibanera, Donibanen buelta eman, gaur egun Doniban elkartea, Kirol elkartea, dagoen tokian badago zubi bat, hori zen el puente de los suicidas, hori indikan mantentzen da, azpitik orain badua variantea, pasatzen da variantea, oran goitik tranbia pasatzen zen, tranbia eta trena, biak. Eta hor, buelta bat ematen zuten Biurdana aldera, Biurdanatik ateratzen zen Plazaola izeneko zubitik, buelta osoa eman da, eta handik Errotxapeara, eta Errotxapean bazegoen beste geltoki bat, la estación del Empalme, esaten zitzaion. Eta han ja, Irati joaten zen Uharte aldera eta Plazaola Gipuzko aldera, han desbideratzen ziren biak.
Eta hora guzia, eta ibilbide Eta osoa. horrela ja bukatzen dugu irati tren. Bai, bukatzen dugu gai honekin, eta bueno, jarraituko dugu beste batekin, hurrengo batean. Egongo gara, mila esker berriro Zuei, gurekin zuei. egoteagatik. Oso ongi. Gaurkoz, hau izan da dena, bihar itzuliko gara elkarrizketa eta eduki berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.